Usurbilgo udalarentzat gaurkoa egun pozgarria da, herriko beste elkarte batekin, lankidetza hitzarmen garrantzitsua sinatzera goazelako. Gure bokazioa bada, helburu komunen baitan, herriko edozein eragilerekin lankidetza esparruak topatzea, sinergiak lantzea, eta sinergia horietatik elkarlanak bideratzea ez. Eta gaurko hau, bada lanketa horren barruan, kokatzen dugun beste mugarri bat, ez? Eta esan behar da, ez dela zaila izan, ere lankidetzak hitzarmen honetara iristea, hasieratik, bi aldeen artean egon delako gogoa, asmoa, jadanik ez, lantzen ari ginen elkarlan hori zerbait zehatzetara eramatea, eta beraz, oso erraza izan da, eta esango oso erosoa izan dela ere hitzarmen honetara iristea. Dakizuenez, 2025ko udaberriaz geroztik du egoitza izan inurrik Usurbilen, eta izan inurrik minbizia modu zuzenean, zartakoan jasatzen ari diren pertsonei laguntzen die elkarteak. Elkartea Usurbila 25ean etorri bazen ere, eta bestela Mirenei zuzenduko nahi edo sakonduko du horretan, 2019an sortu zen elkartean, irabazi asmorik gabeko elkartea bada, eta lehen osaten duen bezala, elkartearen helburua bada, minbizia duten pertsonen bizi-kalitatea hobetzea, egoera emozional hori hobetzen laguntzea, eta horrekin batera ez, pertsona bakoitzari zuzendutako akonpainamendu ez gain ere, badu beste lan importante bat, eta da gizartearen kontzientziazioa ez. Eta gizarte kontzientziazio horretara bideratutako hainbat ekimen burutzen dituzue, gainera beti ikuspegi feminista, ikuspegi eraldatzaile bat oinarri hartuta. 2025ean esango nuke, esaten genuen etorri zirela, eta orduz geroztik Usurbilekiko elkarteak duen lotura estutzen nahi da, indartzen nahi da, eta horren, adierazgarri edo islada bada, bai 24ean eta bai 25ean antolatutako inurri egunak, gainera, iazkoa oso potente, espektatiba guztiak gainditu zituen, eta hori ere, bada zerbaiten seinalez, izan inurri bai Usurbilen, eta bai Euskal Herriaren luze zabalean ere, zabaltzen eta errotzen ari den elkarte bada, seguru nago gaur egungo sarea oso handia dela, geroz eta handiagoa. Hombre, berez, nahiko genuke sare txikia izatea, baina tamalez ez, geroz eta gehiago dira ere minbizia duten emakumeak, eta gazeona ere emakume horiek autua egitea, eta babesa topatzea ez, izan inurri bezalako elkarte batean, batez ere lehen esandako arrazoi horiengatik ez, nondik zedegiradetatik landu nahi den, eta egin nahi den akonpainamendu hori ez, eta beraz, iruditzen zait, badela, zerbait potentea eta azpimarratu beharrekoa. Usurbilgo udara ere, bere aldetik, urteak daramatzagu ere lanean, Usurbil herri zaintzaileago bat izateko helburuz, pertsonak ardaz dituen zaintza ereduak bultzatu nahi ditugu, eta beraz, hitzarmen hau guk ere lanketa horren barruan kokatzen dugu. Azkenean izan inurritik egiten den lana, eta udaletik egiten ari garen lana, edo sustatu nahi duguna, sustatu nahi ditugun begirada berriak ere hor, karri dago konfluentzia bat badagoela, eta konfluentzi hori da, besteak beste, hitzarmen hau. Hitzarmenaren inguruan zer esan, berez urte beterako hitzarmena da, urtez urte luzatzeko aukera duena. Eta hitzarmen honen baitan, izan inurrik, konpromisoa hartzen du, hainbat ekimen, Usurbilen garatzeko alde batetik, Usurbilgo emakumeen etxean, Usurbilgo emakumei zuzendutako ekimen edo ekitaldiren bat antolatzea
egiteko, eta guk noski ekimen hori Usurbilgo emakumeen etxearen programazioaren baitan kokatuko genukeia ez, urtero egin daitekeen ekimen hori. Beste alde batetik, eta horrekin ere oso lotua uztartua dago ez, Usurbil herrizaintzailearen bueltan ere udaletik saiatzen gea agendak lantzen, agenda paraleloak lantzen, gai horretan zaintzaren gaiara hurbiltzeko perspektiba eta eremu ezberdinetatik, eta izan inurrik lantzen duen eremu hau bada bat, eta beraz hortik landu daiteken agenda da ere izan inurrik ekarpen emate egitea, eta gero bazuen jarduna oso zabala da, oso handia da, eta hortik eratortzen den proiekturen bat edo beste ez, Usurbilen aurkezpen publikoa egiteko konpromiso hartzen du inurrik. Udalak bere aldetik, urtero 3.500 euroko laguntza bat emango dioke elkarteari. Eta gehiago luzatu gabe, pixkat hasieran aipatutakoa berretsiz bukatu nahiko nuke, askotan esan izan dut, eta gaur ere esango dut guretzat, udalarentzat eta oro har Usurbilgo herriarentzat, eta noski eta bereziki Usurbilgo emakumeentzat, opari badela, aukera badela izan inurrik Usurbilen gauzatzea bere jarduna, izan inurrik bere egoitza nagusia Usurbilen izatea, eta zentzu horretan, eskerrak eman nahi dizkiet, Usurbil aukeratzeagatik ez, beraien topaleku eta plaza, eta bestetik ere eskerrak eman nahi dizkiet noski, egiten duten lana, emakumei eskaintzen dien babesa, ematen zuen sosegua, laguntza, akonpainamenduak, guzti horrengatik ere eskerrak, zaila dena seguru nago xamurtzen dezue, eta hori ez da erraza, halako egoera eta ataketan, eta beraz, nire aldetik, eskerrak ematea, eta balio bezala ere, hitzarmen honek, zuen lana ere, errazteko eta erratzeko. Nik nire partetik eskerrak zuei itzuli, ez da kasualidadea izan Usurbila aukeratzea, beti oso ondo tratatu bat izan geha Usurbila edozteko zaitea etorreak momentuetan, eta nik uste oso erabaki ona izan dela, eta ez dela izan hola hausazko erabaki bat, ezik eta guk nahi genuen zerbait. Ez da bakarrik gutzako eroso sentitzen gara ere bat, ezik eta inurrek etortzeian ere bai oso etxekotuak sentitzen gara Usurbil herriak, eta nintzako oso importantea da, ze inurre egura bezalako egun bat, azkenian datozela Bizkaiatik, Arabati, inkluso Madridetik etorri gala inurre batzuk egun hori postatzera herri honetan eta izatea kokaleku berezi bat guretzako, nintzako importantea da. Eta azkenian, gure jarduna oso aktiboa da, gozapio bat ditugu, baina horrelako hitzarmenak bermatzen dute egunerokotasunen aurrera jarraitu ahal izatea, gure lana eroso ere egin ahal izatea eta honetan fokalizatu ahal izatea, eta benetan asko eskertzen dut zuen babesa.